une, hil, argi, hil, harri, hil, bete, hil, aldi, su, hauts, su, gar, su, leize, su, mendi, lur, emate, lur, zulo, lur, lan, lur, ama, ur, arte, ur, zorro, ur, emari, ur, begi, haize, mauka, haize, min, haize, burrumba, haize, kirri, haitz, tarte, harri, esi, arres, pila, harri, ezur, isil, une. Zeinen polita ikustea aretoa beteta, utxekin ere beteta. Mila esker, zuetariko bakoitzari hemen egoteagatik. Oso unkituta nago, eta nahiko nuke maitasun guztia elkarri eman eta jasotzea denok, eta momentutxo polit bat elkarbanatzea. Mila esker gurekin hemen izateagatik. Mila esker euskal mitologia gure antzineko mintzaira zabaltzeko eta bere oihartzuna edatzeko egiten duzun lanagatik. Eta ni harrapatu ninduzun bezala, espero dut ere hemen zaudeten guztioi nolabait pasio hori kutsatzea, ez beste zer. Mila esker. Mila esker zuri, hau pasatzeagatik eta gonbidatua izateagatik izan da harriturik geratu nintzen, ez? Burua zurea da, orduan kontatuko dut, behin batean jaso nun dei bat, eta zen Josunek esaten zenen, ikusi bat zaitut, ez nekin nortzen, etorri, da. Nahian bizi naiz, baloa. Eta etorri zer, eta orduan hori honen borradorea erakutsi zidan, hor bazerona hitzak, eta marrazkiak, hain polita etzen, baina borradorea zen, eta eske desesperaturik nago, eske egingo du, eta autoedituzioa egingo du. Oso polita zen, oso kontatu zidan hori Oteiza eta hori dena. Eta hori mitologiarekin maiteminduta zegoela, argi zegon, eta jarraitu zuen lana jarraitzen, eta azkenean aurra jaio da, eta txuri beltza da. Eta, ni ez dakit, aurkeztu behar dut nire burua, orduan ni naiz. Isabel Mile naiz, eta nolabait, kontalaria naiz, eta espezializatu nintzen euskal mitologian duela urte. Eta bai, hori, erapenean, orduan momentu honetan, proiektu handi batean, gaude, handi batekin, badugu ikuskizun bat, euskal mitologia kontatzeko, Mariren mundukoa, eta erakusketa bat, eta kamisebaiak egiten ari gara, hori, nire asmoa hori da, bai Euskal Herrian, hasita, eta gero Euskal Herrian eta euskeraz, eta baita erdaldunei, Euskal Herriko erdaldunei, eta eremu erdaldunetara, bai, edo hegoaldera, edo iparraldera. Inglesa ez dakit, orduan frantsesez edo gaztelaniaz izan beharko da. Eta ezagutzeko nolabait, ni hasi nintzenean kasualitatez ez. Ipuinekin eta mitoak, eta orduan desberdintzeko mitoak eta ipuinak, eta lan horretan, ari nintzen irakasleen formakuntzan, eta zen irakurri nun, euskaraz egin zena, hemen dena, eta gero joan nintzen begiratzera besteek zer esan zuten gutaz. Ezaraz. Baina Deus ez.
Osea, ez gara existitzen, bai? Gaude, hizkuntza gutxitua, kultura gutxitua eta mitologia ikustezina. Ikustezina euskal mitologia interesgarria da, baina jarraituko dugu. Bueno, eta hurrengo emakumea agurtuko dugu, Ainhoa Jauregi, gurekin dago, soinurik gabeko edo soinurik ez dagoen mundu batean bizi direnentzat, ahotsa edo zeinua edo lenguaia eta ez dakit beraien espazioa aldarrikatzen eta zaintzen duen pertsona bezala. Nik uste dut ere txalo bero bat merezi duela. Eta, bueno, katakrakeri ere eskerrak utxuneri lekua egiteagatik. Eta, bueno, hasiko naiz pixka bat nahiko nuke modu motzean eta pintzelkada nagusiak ematea. Ez azaltzea gehiegi utxune zer den. Bai, suposatzen dut utxune liburua hartu duzuenok, jada, edo hartuko duzuenok, berehala ikusiko duzuela ez dela ohiko liburu bat, ez da ohiko artelan bat ere. Horregatik deitu diogu obra liburua. Eta abstraktua izanik, eta abstrakzioak, utxuneak garrantzia izanik, horregatik bereziki sugeritzea da asmoa iradokitzea eta ez azaltzea. Beraz, ez naizen erortzen, gehiegi azaltzean horretan. Bestela esan, aspertzen bazarete, esaidazue, lasai, eta edozein galdera izan da ere, edozein momentutan galdetu, bai? Libre sentitu galdetzeko. Bueno, utxuneren jaiotza. Hasiko naiz, utxune nola jaio zen. Susanak eta Isabelik esan duten bezala, Jorge Oteiza museoan bisita gidatuak ematen den bilela, bururatu zitzaizkidan lehenengo ideiak. Bai Oteizaren artelanetatik abiatuta, baita bere teoria aldetik landutako ideietatik, baina baita ere nire bisitetan ikusten nituen nire akatsak, hutsak, hobetu zitezken gauzak, pixka bat bisitak osatzeko asmoa neukan. Eta han oso pista honak, edo handik oso pista honak hartu nituen, ez? Eta gehienak oinarri dira utxune lanean. Abstrakzioa, bai? Iradokitzea dena emanda ez ematea. Utxunea, utxetik abiatzea, zerbait sortzeko. Utxunea ez da bakarrik ezereza. Utxunea ate bat izan daiteke, utxune bat pasabide bat izan daiteke, utxunea galduzun norbaiten utzitako arrastoa, oroitzapenak izan daitezke. Orduan, utxunearen garrantzi hori aldarrikatzeko aukera eman zidan, ez? Eta horregatik utxune izenburua, bai? Utxetik abiatzeko gonbidapena da, eta bakoitzak bere kolorea ematekoa, bakoitzak bere zentzua, nahi duena, interpretazio guztiz askea, eta edozein adinetarako pentsatua. Hori oso argi neukan hasieratik. Esan dudan bezala, hasieran museoarekin loturago zegoen, eta utxuneren lehen pausoak hasi zirenean, dagoeneko ez nengoen museoan, beste eragin askorekin elikatua zen, bai proiektua eta bai ni ere bai. Eta, eragin horien artean, musikarekin lotutako esperientziak, nire hitzekin lotutako esperientziak, familia, beste idazleak, beste autoreak, artistak, denetarik, eta mitologia ere bai, eta Isabel nola ez.
Orduan, bueno, metaforikoki edo esango nuke handitzen hasi zela, baina heldu zela momentu bat oso zaila zela definitzeko lana, bai? Eta oso zaila ere aurkezteko, oso zaila ere abesle bila ibiltzeko, eta hor zorte handia izan nuen lehenengo maketa, Isabeli erakutsi nion lehenengo maketa hura, egiteko Izaskun Graziak emandako babesa. Berari esker, editatu, enkuadernatu eta atera nuen lehenengo maketa hura. Orduan hori ere aipatu nahi nuen. Eta hola modu pixkat sinplean, Hutsuneren hazkuntza edo argitaratzea, azkenengo etapan, guzti honek 5 urte iraun dituela, baina bueno, horrela simplifikatuta. Guzti horrek eraginda eta ideia guzti horiek bateratuta eta pixka bat nahi nuelako ere, bai, esperientzia horiek nola bizitzen ari nintzen ikusita, ze zailtasun nituen ikusita, nire txikitako, ezakit, beldurrak, lotxa, urte askotan, horiek gainditzeko tematibili naizelako, egunerokoan, lanean, ezakit, beldur horiek eta oztopo horiek gainditzeko helburuarekin, ez? Eta alde horretatik oso emozionalki oso prozesu oparoa eta aldi berean zaila izan da. Eta hor konturatu nintzen, bai bizitzen ari nintzen esperientzia guztiek, izkutuan eta agerian zeuden kontzeptu batzuk, gero eta pisu gehiago hartzen ari zirela, ez? Eta orduan, abstrakzioari, hutsari batu zitzaizkion istorio txikia kontatzea, hitz ezberdinak biltzea eta ea zer sortzen zuen ikustea. Eta pixka bat ez espero izatea emaitza bat berehala eta argia izango zena, baizik eta denbora uztea, hutsuneak sentitzea, onartzea eta beldurrak eta normalean negatibotzat hartzen diren gauzak askatzea. Eta horretarako baliogarria izan zitekeela txuri beltzean egitea. Txuri beltzak beti nahi gabe, bai unibertsoarekin, bai itzala eta argiarekin, negatibo, positibo, dualitateekin lotzen gaituelako, ez? Baina, nire ideia, gero azalduko dugun bezala, zen bi aldeak garrantzi berdina izatea. Eta ez egitea, normalean egiten den, txuria, beltza, positiboa, negatiboa, argia, iluntasuna, bizitza eta heriotza. Orduan badago, zutabe bat gauza onak eta zutabe bat gauza txarrak. Horrekin apurtzea, hori iraultzea. Eta ona eta txarra erlatibizatzea. Eta iluntasuna aldarrikatzea. Eta bakardadea sentitzen denean, sentitzea lasai asko. Orduan, alde horretatik pisu handiko lan pertsonala izan dela azpimarratuko nuke. Eta pixka bat, hemen gaudenak lotzeko ideiarekin, eta pixka ezain aspergarria egiteko, ideia nagusi horietako batzuk mitologiarekin duten lotura hitz egingo dugu. Orduan, Isabel, zer esango zenuke mitologiaren ikuspegitik hutsuneak ze garrantzi duen, zerekin lotuko zenuke hutsune kontzeptua,
zer datorkizun burura Hutsune liburua ikustean, zuk nahi duzuna. Mire esker. Hutsunea. Hutsunea da, lehenengo gauza Oteiza. Bai, nolabait Oteizak eman du bizitza osoa eta obra osoa konzeptu horren inguruan, ez? Hutsunea. Orduan, nik adibide batzuk emanen ditut, euskal mitologian, Oteizak naiz eta euskara ez jakin, edo euskara gutxi oso lotuta zegoen nonbaitetik, nolabait, euskal mitologiarekin, eta kontzeptu horrekin. Orduan izango zen adibidez, ziurazki hemengo askok ikusi duzue museoa, eta, papiskat, eta da, adibidez etxea, bai? Orduan, etxea, badakigu euskal mitologian eta euskal gizartean garantzizko gauza bat dela. Baina guk etxea imaginatzen dugunean, egun imaginatzen ditugu ladrilozko pareta batzuk, teliatu bat, bai? Eta salgai, bai? Osea, balore merkantil bat duen zerbait. Hori da gaur egun dugun mitologia. Eta lehen etzen salgai, etxean zinen iaia bizitza osorako edo bentsat konzeptualki, baina hutsunea ez da hori, ez dira paretak. Pareten erdian dagoena. Hori da unea, hutsunea, hau da etxea. Etxea ez da ikusten. Hutsunea ez da ikusten, baina existitzen duela. Dago pareten inguruan, egon gelan, sukaldean, espazio horiek dira etxeak. Paretarekin ez duzu ez ere egiten, jo, bumba, argia piztu, baina ez da etxea, da hor dagoena, eta hor gertatzen dena. Hori egiten digu etxea. Eta guk adibidez, beste adibide bat, pertsonalago da gizakioak, nire baitan esaten dugunean, nire barruan ez sentitzen dut, bai? Nun sentitzen duzu? Birikietan? Urdaian, bai? Guk gara materia bat, bai? Guk esaten dugunean beste zerbait eta zari gara. Guk sentitzen dut eta badute amodioa dut nun bait, eta nun duzu amodioa. Bai? Hori ez da ikusten ere, baina, eta bihotzean, fizikoan ez da izanen. Orduan, guk ere, bai, hitz egiten dugunean, ez gara kontziente, baina hitz egiten dugunean, hutsune batzuk egiten ditugu, emozio hori izateko, eta gu garen hori, bai, hutsune bat garela, nonbait huts dagoen zerbait. Hutsa da ikusten ez dena, barruan dagoena, azken finean, bihotza, barnekoa. Hori esango duke. Esker. Nik gehitu nahiko nuke hutsunea adibidez hasierako hitzak eta egin ditut zatitu bezala, ez? Hil, argi. Zergatik, askotan ilargi hitza esaten dugunean, ez? Luna bakarrik pentsatzen dugu, baina ez gara konturatzen izkutuan, edo ez, izkutuan agerian, hil eta argi hitzak daudela, bai? Heriotza eta argia, bai? Orduan, hutsunea leku askotatik ikusi daiteke bai bizitzan, esan dugun bezala, sentimenduetan, eta liburuan ere bai, ez? Orduan, ikus daiteke hitza soinu bezala entzuten denean, isiltasuna dagoenean, hitza idatzia denean, horri batean, eta hutsa izan daiteke gainontzeko espazioa. Liburuan saiatu gara bateratzen asko marrazkiak eta testuak. Ez hainbeste bere deskribapen bezala, baizik eta biak gauza bera izango balira bezala, ez? Urtzen da ilustrazioa hitzetan eta aldrebes. Eta gero esango nuke ere bai, hutsunearen inguruan,
esan bezala, Oteizaren bitartez, konturatu nintzen, aurre historiako eraikuntza megalitikoak, kromletxak, tumuluak, trikuarriak, arrespilak, zer dira? Zirkulo huts bat inguratzen duten harriak, ez? Zirkulo forman, baina harriak. Baina zer da benetan garrantzitsuena? Harriak edo barruko hutsunea? Barrukoa, ez da? Horretan fokoa jartzeko hutsune izenburua. Orduan, izenburutik hasitaia, beste modu batera begiratzeko, beste modu batera sentitzeko, beste modu batera jolasteko interpretazioekin gonbidapena egiten zaizue. Eta, beste kontzeptu bat interesgarria iruditzen zaidana, eta liburuan ere modu ezberdinetan errepikatzen dena, da ziklikotasuna. Ziklikotasuna, bai? Hasiko naiz orain liburuan nola plasmatu edo nola islatu dudan. Hasteko, biribiletan oinarritzen dela, ikusiko zenutenez, eta denak zirkuloak, eta hutsak edo beteak, hori norberaren esku dago erabakitzea, ez? Eta gero, Isabelek orain hobeto esango digu, baina mitologian ziklikotasuna oinarrietako bata, ezta? Eta nik adibide grafiko bat jartzekotan esango nuke adibidez askotan pentsatzen dugula dena lineala izan behar duela, ez? Jarraipen orden bat izan behar duela, finkoa, irmoa, eta ni oso kaotikoa naiz, bai? Nire bizitza pertsonalean, emozionalki, jakingo zuen bezala, baina nik uste dute hori ere, horretaz ere hitz egin behar dela, bai? Denak ez gara berdinak, denak ez dugu dena berdin ikusten, eta, forma guztiak, kolore guztiak aldarrikatzeko, bakoitzak berea ipini behar dio. Bere ritmoan, bere hitzekin, eta, hori da asmoa. Orduan, Isabel, pixka bat aberasteko nire speech hau, zer esango zenuke ziklikotasunari buruz? Hori zer esango dut. Ez dakit. Ziklikotasuna lotzen da emetasunarekin, bai? Kontatzen da, guk dugun munduaren errepresentazioa orokorki, bai? Patriarkala da, eta maskulinoa, nolabait, orduan denbora da lineala, bai? Progresiboan, beti. Erorketak dira, baina, bai, eta dena kontrolpean, ez? Hau egingo dut, eta bestea, koronavirus ez balin badago, bentsat. Bertzelazia dena apikutara doa, baina, bai, eta bizitza, bai, adierazten da horrelako linea batean, bai? Adina, gero eta gehiago, bai? Eta ziklikotasuna da, emetasunarekin lotuta dago eta naturarekin. Natura eta amalur femininoa da eta zikloa femininoa da. Emakumeok zikloa dugu. Eta naturak ere bai, bai? Etengabeko hori udaberria hau da, udazkena hau da negua, bai? Eta honek ematen duela beste erritmo bat. Ez da atak, da bai? Ziklotasun horretan. Eta lotuta dago ere, zirkuloarekin, bai? Zirkuloarekin lotuta dago. Euskal dantzak, antzinekoak ez bakarrik Euskal Herrian, baina hori antzineko dantzak zirkuloan dantzatzen dira.
eta ez da joaten edo zen zentzura. Ez saiatu aldatzen, ez da badu bere zentzua orduan. Ziklokotasuna da hori natura eta emetasuna eta euskal mitologia, euskal mitologiarekin lotu behar dut, eta euskal mitologia emetasuna importantea da, bai, badugu Amalur, Anderea da, eta baditu bi alaba, bai, eta kasu honetan, eguzki alaba da, bai, eguzki normalean maskulinotzat jotzen da beste zera askotan, beste mitologia askotan, baina gurean emea da ere. Mari, gorena, bai, zorgin gorena, emea da. Eta saiatu dira jartzen pareko bat, baina ez dute lortu. Bai, eta bueltak eman dituzte hortarako, baina ez dago. Bai, ez dakit, bai, ez. Ez du, adibidez, Indian, eske hori oso kulturala da. Indian imaginatzen dute erraz jankoa, nola bai, eme bat bezala, emakume bat bezala, hori kulturala da, eta, bueno, agian beltza ere, eskura. Bueno, eta orduan emetasuna zikloa eta bizitzaren zikloak eta adinen zikloak eta olako gauzak hori importantea da euskal mitologian. Eta esan nahi dut, askotan poesia erakurtzen denean ziklotasun hori adierazten dute emakumeek. Haien poesia gehiago ziklikoagoa dela gizonezkonena baino. Hori aparte. Vale. Nik ere esango nuke, bueno, ez dut liburua azaldu nahi, baina pista bat bai emango dizuet, eta lehenengo ilustrazioa eta lehenengo testua irakurri nahiko nuke ikusteko lotura hori, bai? Denbora eten zen une batean. Gaueko leize sakonean, iazki eta eguzki Amalurraren berozulora ondoratu zirenean. Gerizpea, barra-barra jausten ziren argi negarrez betez, eta zuriunea, firin-faran lurruntzen ziren koskada ilunez ustuz. Oso ongi. Bai, zergatik esaten dut hau, hemen imaginatuko duzuenez bildu ditudalako hiruak, bai? Amalurra, eguzki eta ilargi. Eta hiruak tamaina berdinekoak egin ditut. Hiruak lotuak norabait. Baina orrialde honek izkutuan dauka negatiboa ikusten duguna, hau da, iluna ikusten duguna eta normalean espazio hutsa pentsatzen duguna den hori, Oteizaren lurra eta ilargia obrari zeharka referentzia egiten diola, bai? Oteizaren obran bi masa ditugu, elkartzean hutsune zirkular bat sortzen duena eta obraren izenburua hori da, lurra eta ilargia. Baina hutsari egiten dio referentzia tituluak. Hemen hutsa bete eta betea hustu egin dut. Bai? Orduan ikusteko leku askotatik, ikuspegi askotatik beriatu daitekeela eta gero noski bakoitzak bere interpretazioa egin dezakela. Eta nik ez duela hori ekiditu nahi. Baina, bueno, jakiteko eta pistatxo bat polita emateagatik. Eta orain beste kontzeptu, niri asko gustatzen zaidan kontzeptua hitz egingo dugu. Dualitatea, bi aldeak, kontrakoak, ikusten dena eta ikusten ez dena. Eta adibide bat jartzeagatik eta justo ilustrazio honekin harremana duelako,
astronomiaren ikuspegitik, hilberria, bai, hilberria ilargiaren fasetako bat, bai? Hilberria da ilargia lurra eta eguzkiaren artean dagoenean ikusezina da. Bai? Baina, klaro, horrek ez du esan nahi, horrez dagoenik. Bai? Orduan, nik ilargia bien artean kokatu dut eta ikuskorra bihurtu dut. Bai? Iruditzen zaidalako garrantzitsua aldarrikatzeko ikusten ez denak ere garrantzia duela, niregatik hastea, ez? Eta nik ikustea edo ikusten saiatzea nahi dudana, ateratzea behar nuela. Horregatik, keinu hori, ez? Bitxia mitologiarekin lotuta. Eta nik uste dute polita litzatekela, Isabel, aipatuko bazenu ilargi zer den, zer esan nahi duen euskal mitologian, eguzki zer esan nahi duen, eta nola beraien barnean ere eta kontzeptuetan dualitate hori ematen den. Hasteko. Zer gutxi. Dualitatea... Dualitatea ilargi eta eguzki. Bai, esan da. Euskal mitologian dualitatea oinarri bat da. Bai, euskal mitologia, labur bilduta, emetasuna, dualitatea eta bestea? Liatu, berdin da. Horren da, konzeptu... dualitatea importantea da mundu fisikoan, bai, mundu fisikoan da ilargi eta eguzki, bai, amalurren alabak, bai, da amalurrek sortzen ditu argia emateko. Orduan, antzinako mitologietan ilargi sortzen da lehena, bai? Eta gero eguzki. Eta gero eguzki lore. Baina, hori da beste gauza bat. Orduan, adierazten du gaua eta eguna. Bai? Ja sortzen da dualitatea hortan. Gauean ez dugu ikusten. Bai? Orduan, adierazten du ikusten ez dena. Gaua adierazten du ikusten ez dena. Eta bada zaindari bat. Eta da gaueko. Orduan, askotan interpretatzen da gaueko beldur zera arketipo gisa. Nik ez dut uste beldur arketipo denik, baizik eta ikusten ez dugunak sortzen digu beldurra. Bai? Nik meditatzen dut, eta hasieran, hasten zarenean meditatzen begiak bizten dituzu, eta beldurra sentitzen duzu. Bai, hor, ikusten ez duzun hori, edo ikusten duzun beltz hori, zer da, hau ni naiz, ordu laurden batekin aski. Eta, pixkaka beldurri pasatzen dela, hori zaindaria da. Ez da beldura bera, da zaindaria. Mundu ikustezinearen zaindaria. Nik horrela ikusten dut gaueko. Eta, orduan, sartu behar da hortan. Eta, hor, ikusten ez dena, utxune bezala, beldurra ematen digu. Ea zer egongo den. Esaten da artistek, horri txuriaren beldurra, ez? Edo ideiarik, buru txuria, nolabait ideiarik gabe. Sortzale batek ideiarik espalin badu, eta utxune hori pasatu behar du. Berzen azizin ez dago sortzerik. Pasatu eta eroi, eta sartu. Pasatu, beldur hori pasatu eta sartu. Orduan, euskal mitologian argia da gizakion mundua, begibistan dagoena,
egunerokotasuna, materia, eta behar dugu, gorputz behar dugu, jan behar dugu, harremanak, eta hori dena. Eta bestia, gaua du simbolikoki, nola pizkat maila batean, nik uste, hori, mundu ikustezinaren ezina, eta mundu horretan daude pertsonaia guztiak. Denak dira gaueko pertsonaiak. Denak lotutak daude gauarekin. Gizakiok gaude lotuta egunarekin. Eta da eguna egunekoentzat eta gaua gauekoentzat. Bai, oso ongi, joez, polita. Bueno, nik esan nahiko nuke, niri hasieran Isabelen hitzaldi batean, ni geratu nintzen, erdizoroa. Esan zuenean, ilargi iluntasuna dela, baina ilargi hildakoen argia dela. Hildakoen arimak babesten dituena dela. Orduan, osan nuen, superongi, etortzen zait, biak izatea argia eta iluntasuna. Eta eguzki ere aipatzean, aipatu zuela harremana lexikoari begira, egurra, eguna, eguzki, erro berdina dutela, Eta hasi nintzen, erotzen, Eta horra hasi nintzen, pixkat, obsesioarekin, hitzekin, eta euskararekin, eta Oteizak emandako beste pistekin ere bai, esperimentatzen, Eta beste kontzeptuetako bat da, ilargia, nik hasieran ikusi nuen, Oteizaren lan batean, ilargia argi mugikor gisa, ilargia atxerekin idatzita. Eta pentsatu akats bat. Ez jakintasuna, klaro. Eta orduan hasi nintzen, gehiago irakurtzen, eta konturatu nintzen, errepikatzen zuela atxerekin, eta zergatik izango da hau. Eta aurkitu nuen harremana zuela, esanaiarekin, esaten dugunean duen berezko esanaiarekin, eta gainera ilarri hitzarekin, piedra funeraria edo estela funeraria edo, horrekin. Eta, izan zen argia ikustea bezala, argia eta iluna eta dena ikustea bezala, eta horrekin hasi nintzen, ikusten dituzuen testuak sortzen, Hitz gutxi dira, errepikatzen dira, denbora guztian bueltak ematen kontzeptu berdinei, baina modu ezberdinetan eraikita, edo pilatuta, edo taldean batuta, esanai ezberdinak dituzte, zentzu ezberdinak sortzen dituzte. Eta, pixkat, asmoa ere ikuslea eta irakurlea nastea zen, nola ez. Orduan, esango nuke, azkenengo kontzeptu bezala, niretzat garrantzitsua den kontzeptu bezala, sua. Sua ezakit etxetik datorkidan, familiatik, edo baina suari begira egotea, historiak asmatzea, sugarren magia hori, musika ere bai, garrantzitsua dela nire bizitzan, eta euskal mitologian ere nik nituen zalantza askori erantzunak aurkitu nizkiol suaren kontzeptua ere bai etxearekin lotuta, baina baita ere eguzkirekin lotuta. Orduan, aipatu nahi baduzu zure karpena, mesedez. Sua. Orain, nik kontatzen dut, orain burura etortzen zainana. Orduan, ari nintzen, nola hitz egin dugu hori aresia, ez? Babesteko, aresia, suarekin aresia egiten da, baina normalean sua dago erdian. Orduan, eguzkia aipatzen zula, egia da, hori, batzutan hori esaten dut, eguzki, egu da, eguna, egurra, eta eguzki. Orduan, da beroa eta argia ematen diguna. Eta horrek ematen digu babesa. Horrela, Amalurrek eman zigun hori dena.
eguna, argia, beraz, beroa eta babesa. Eta horrela ematen digu. Bueno, no es benka coronavirus. Eta ematen digu, baina zentroan dago. Eta etxe batean gogatzen etxea dela, bai, pareten erdian dagoen utz gune hori, eta erdian sua pizten da, bai? Sua, eta da sukaldea. Sukaldea oso importantea da. Ikusi behar da Euskal Herrian zenbat diru gastatzen da sukaldetan. Hori ez da inon egiten. Eta hainbeste diru ez, benetan, proporzionalki etxearekin. Eta sukaldean. Eta, orduan sukaldea oso handi da, eta, etxe handi bat egiten da, eta gero egiten da txoko bat, beraz, beste su bat. Eta gero egiten da sozietatea, beste, bidarkatzen dira suak, bai, etxean sumatzeko. Euskal etxeak eramaten dutenean, ziur naiz hemengo sua eramaten dutela. Egiten da hainbat momentutan, adibidez, Eguberrian, lehen egiten zen sua hartu plazatik eta eraman etxera, bai, su berria pizteko, hainbat lekutatik. Eta sua da sugarra, bai, da sua dugunean, bai, sua da indarra, energia da sua. Suak ez du olako pertsonai handirik. Badu txiki bat, eta da gauargi. Eta gauargi da gauean, basoan, mendian galduta garenean, bai, etxerako bidean, bilatzeko, adarren artean, agertuz eta desagertuz, etxegorako bidea erakusten digun pertsonaia, argi bat. Hori da gau argi. Eta hori da sua, zu txiki bat. Eta horrek ematen digu etxerako bidea, galduta gabiltzenean. Orduan, hori simbolikoki, aski ez da esplikazio gehiago, baina ez du personaiak da, su bera, bai, su kaldea. Eta gero, errituetan, erritualetan egiten dena, Eguberrietan, San Joan suan, eta sua oso importantea da, argia ematen dugu. Eta ez dut besterik. Argia, beroa eta babesa. Ongi, eskerrik asko. Zerbait esan behar nuen, baina aztu zait. Mari ere esaten dela suzko bola bat, sua zeramala, edo sua... Berak ditu lau elementuak bere barne, bai? Naturalista da euskal mitologia, eta du lurra, ura, sua eta airea. Hor daude pertsonaiak, bai, basaiaun, lurrarekin, laminak, sua da subera, eta sorginak dira aireak. Orduan, bai, aipatuko dut, baranderanek, nire lanean nahi, baranderanek biltze lana egin zuenean, jendeak kontatzen zion bazirela sorginak eta sorginduak. Eta sorginak ziren genuak, pertsonai mitologikoak, eta sorginduak ziren gizakiak. Baina, erabileran, sorginak, geratu gara pertsonak direla. Baina, nik formakuntzak egiten ditu denen, zer dira, genuak edo pertsonak? Pertsonak, ez, genuak dira. Sorginak berez genuak dira. Orduan, orain esaten dut, sorgin gisa eta sorgin genua, berizteko. Baina, mitologian dira genuak. Eta horiek egiten dute, mari dago naturaz gaindiko, eta gizaki, bai, hor egiten dute, zera, lana, bai, bietan existitzen direla, eta ibiltzen dira airean, bai, ez? Zasi guztien gainetik, eta hori guztien azpetik. Bai, mitoek transmititzen dute ezagutza.
bai? Kristianismoa denean parabolak deitzen dira. Baina dira mitoak, dira historioak, kontatzen dutugun historioak, mitologia greziarrek ditu bere mitoak, eta horren bitartez transmititzen dute. Eta guk ere, ahoskotasunetik, mitoek kontatzen dute euskal mitologia. Eta orduan horregatik, esaldi horiek, aipatu ditudan bi horiek agertzen dira mitoetan, bai? Eta mito hitza erabiltzen dut, eta ez ipuina. Eta orduan, Mari, orduan Mari ditu lau elementuak, bai? Denak gainditzen ditu, berak dago naturaz gaindi. Orduan, susko bola bezala agertzen da, lurrazpean ibiltzen da, sorgin gorena dela, eta beste elementua zen da, ura eta lamia da, jakina. Eta gero, niri ez dauk hainbeste erlaziorik igual suarekin, baina euskal mitologiatik harritu ninduen beste gauza bat da, ekaitzak eta trumoiak lur barnetik sortzen direla. Bai? Beti ohituta gaude dena, zerua, elurra, banatzera, eta bi leku kontrako bezala, eta hildakoak zerura, eta, hemen dena lur barnean dago. Bai? Lur barnetik sortzen da, lur barnetik dator ezakit indarra, ez? Eta nik modu batean edo bestean, trumoiak, ekaitzak eta barruko zurrunbiloak ditugunean, sustraiekin ere erlazionatu ditut, eta, pixka bat lurraren garrantziare modu grafiko eta tekstual batean simbolikoki aldarrikatzeko.